Kaixo Gabon berriro ere pilota zale guzti hori, Gasteizen gara, lehen hogetatik eskinitako partiduak ikusi ahal izan dituzue, orain berriz ondoan gara, trinketean bertan, eta oraingoan buruz buruko partidua eskaini behar dizuegu. Aurrez aurre dira, batetik Pedro Olivos, Mexikarra, Ameriketako ordezkari, eta bestetik Gorka Sánchez, Gipuzkoarra Donostikoa, Euskadiko selekzioko partaide. Eta nirekin dut, gaurko partidu honetako xehetasunak zui adierazteko Mikel Bringas, pilotaria, trinketista, eta gaur egun selekzio burua. Eta ez dakit, Mikel, urduriago hor barruan edo urduriago selekzionatzaile bezala? Gustorago barruan, hori dudarik gabe. Eta urduriago ez, nik uste urduri gehiago pasatzen dela, naiz eta askotan esaten dela kontrakoa, nik uste gogorrago izate dela barruko lana kanpokoa baino ez. Urduritasun gehiago izaten da barrun kanpun baino, batez ere partiduak hasi arte edo lehendabiziko tantuak pasa arte, izerritan jarri arte, urduritasuna horra saltzen da gehien bat, ez? Kanpuan bai, baina gauzak nahiko ondo doaz eta momentu honetan pintzat oso basai. Gainera partidu honetan ikusten gara baita hasiera txukuna, eman diola Gorka Sánchez bentzat lehendabiziko tantua, txukun bukatu eta ondo hasi da, ez? Emateu, partidu honetan behitzat lana izango gula, baina, gutxienez parekatu ateko dala. Uste genuen trinketeni, berba eskuz trinketen izan behar zidela partidu hori zailenak, ziurrazki binakako partidua bai izango dela zaila, baina banakako partidu hau. Bai, horrela ateratzen badu. Bai. Horrela ateratzen badu, ez doera zaundirik izango gainean. Gainuntzean, Mikel, Euskadi eta Amerika, ze idea polita ez da, batetik Euskaldunak, geure kirolean, eta bestetik, Amerika, hainbat herrialdetan pilota oso gauza garrantzitsua da, eta nik uste dut hau oso idea polita dela. Bai, guretzako guain arte jokatutako txapelketarik edo lehiaketarik garrantzitsuna dela. Iaz egon ginean Venezuelan Kopa Simon Bolivar txapelketa jokatzen, baita Argentinak exhibizio batzuk egiten, eta guain hirugarren lehiaketa hontan nik uste pixkanaka Euskadiko selekzioa jokatzen ari dian txapelketak gero eta garrantzi gehiago dutela, eta gero eta aurrera pautsu batzuk ematen ari dela, eta pixkanaka gure prestakuntza munduko txapelketari begira hobera duela. Momentuz, bost eta huts, eta orain txelenda biziko tantoa Mexikarrarentzat. Zalantzan egon da horre Gorka, uste zuen prailea, ungo zala pilota hori, ez da oso garbi atea. Xaki ere ez da oso txukun egin, telatu gainean jarri du pilota, errezatea zaio Mexikarrari, eta honen erantzuna berriz, nik uste nahi gaber izan dala, Zabalera joan dala, eta Gorka zalantzan egon da, ez? Prailea joko zuen ala ez, eta ezken bestarentzako tantua. Konta iguzu pixkat, Mikel Bringas, ze trinketetan jokatzen ari den partidu hau, badakigu ze trinketetan, baina nolakoa den trinkete hau. Lehen da bizi ikusten duguna da, atzean ez dagoela atzeko partean. Gibeleko telaturik ez dagoela. Ez dagoela hor. Bai, hori egualdeko trinketetan Elizondoko azken duta, beste guztiek ez dute atzeko telatua, iparraldekoek izaten duten bezala, ez? Hori alde batetigan, hori da lehendabiziko ezberdintasuna ez, gure trinketeak eta iparralden direnen artean. Beste ezberdintasun bat da xiloa edo justu horre zabalian, frontisaren zabalian, beko txaparen 40 zentimetrora egoten den zulo bat, zulo kanpoko zatia barrukoa baino zabalagoa du, eta orduan pilota xilo horren barruan edo zulo horren barruan sartu ezkero ez zaila izaten da asmatzian norateako dan. Gero beste ezberdintasun bat da alboko paretetan, gainera justu sakian, gora bota du pilota ez, alboko paretatik gorago bota du pilota. Iparraldeko trinketetan alboko paretak zuzena dirala
frontisaino, aurreko belarri horiek ez dituzela izaten, hau da, altura bera dakala, alboko pareta, errebotetik frontisa, eta horiek dia batez ere, desberdintasun importanten da, ez? Gure hegoaldeko trinkete eta iparraldeko trinketen artean. Dana den, aipatu behar da, oain Euskadiko Federazioaren joko araudian sartuta dagoela, hemendik aurrera erikiko diren trinkete guztietan derrigorrez homologazioa lortu nahi baldin baute, derrigorrez jarrein behar dela gibeleko taula, gibeleko teilatua. Aberaztu egiten du pixkat jokoa. Alaitu egiten du jokua, aberatsago da, atzeko teilatuarekin, derrigorrez pilotaria eskuz ari gara hitz egiten noski, derrigorrez hartu behar da airez, eta jokua biziagoa da, eskozez biziagoa da ikusteko politago, ematen da espektakuloan ikustet kalitatean irabazte dula. Partiduan 6-2, 2-6 izan beharko dugu, azken zakea Olibosek egin duelako, eta orain arte, ondo ari da. Gorka, konta iguzu pixkat, Gorka ere partidu bakarren bat eman dugu Gorkarena, baina ez da oraindik asko ibili den pilotaria, egiten ari den pilotaria dela esan daiteke, ez da? Bai, hemengo eskulari gehienak bezala, ezker paetatik ateatako pilotaria da, ez? Eta noski, pasintzi pezkat izan behar da, eta denbora eman behar zaio, trinketeko zirrikitu guztiak eta trikimailu guztiak ondo ikasteko, ez? Ikustetu hendik, hobetzeko bide zabala dula, ez? Posible aukera asko ditula trinketen aditzeko, baina, denbora eman behar zaiola eta etorkizunean ziur trinketelari sendoa izango dela. Lortu du bere 7. tantoa, pilota baztertu egin zaiolako Pedro Olivosi, eta zabalean baztertutakoa ez du eramaterik izan. Gainontzean, Mikel, ari nintzen pentsatzen, ze historia motza den gurea trinketean, ez da? Ez da pilotari askorik izan hegoaldean eskuzari naiz, Trinketean ondo aritutakoak eta azken urtetan ere, agian Larrañaga eta Zeu eta askoz gehiago, ez? Azken urte hauetan bai, baina beste garaietan ere, trinketelaria handiak ere atea dia hemendik, ez? Eta, garai bateko desafio batzuk ere ospetsuak izan zian, ez? Altano 4. Zabalegi eta Altano 10. ere aritu izan, hogeta bera ere. Bai, baina espezialista bezala. Espezialista bezala, egia esan da ez. Bai, berez zirela pilotarionak eta hemen ere jokatu egiten zuten, baina ez ziren trinketista. Mende hontan behintzat, mende hontan aurreko mendian ja esan behar dugu, egualden, atatzen zidan pilotari guztiak ezkerpatako pilotariak zidan, ez? Egualdean, jakina. Bai, egualdean, neski. Guen ikusten nahi gara, telatua ondo aprobetzatzen ari dela. Bai, goian jarri eta hortxe duzu berriro ere Sánchez, erki jotako pilota da luze eta behartu egin du. Olivos aukerakoa du, portanto bukatu egin behar da. Ez da era txarra hori bukatzeko, hor gogoratu estela hartzeko. Bai, izan ere, pilotakada horrek min asko egiten du trinketea txikia eman arren, hau nahiko luzea delako. Hau esan behar da, trinketo honek dakala, 30 metro justu, zentimetro batzuen aldia dago bat eta batzuen trinkete hau eta beste batzuen artean, baina esan dezakegu ia egualdeko luzeena dela. 30 metro eta zentimetro batzu dazka, luzera honekin beste batzuk ere badia, baina Adainukoa edo Donostiko trinkete zarra eta Irungo hartaleku baita, baina nabaritzen da hemen trinkete hau luzia dela eta iparraldeko trinkete batia jokazia edo mende jokazia alde garbia dela, ez? Beste tantu bat atzian egina, ez? Bai, hor nik uste hori eskerrez hartu beharreko pilota zela. Bai, aurreago. Gainera gorbutzera etorri zaio edo bestela aurrera joan daide hartu edo
Nagusitzen ari da, garbi xamar gainera Gorka Sánchez, tantu gogorrak ere izan dira, baina tanto egiteko erraztasun gehiago dauka. Itxuraz, Olibosek baino. Ondo jarra. Dominatzen nahi piloteoan, ez? Teilatu ganetik gotzen. Hori de pilota txarra da, txarra. Eta erabaterik ez, Olibosek. Eta gauza ikusgarririk egin gabe, aurrean tantoa era dotorean bukatu gabe ere... Lehen da biziko tantua behar izan da goin arte ikusi dune... Ikusgarriena, ez, dejada bota du prailea, baina beste guztiak, Baina honek asko balio du, Mikel. Pilota horratzean jartzeak, eta batez ere, holako haut bezalako trinkete batian, ez? Esan dugu nahiko luzia dela eta miniten dela. Zare inguruan jarri du pilota Donostiarrak, baina erne ibili da Olibos mexikarra. Berea daukera, botatzeko, adierazten diote, baina atzera ondo jokatu du. Eta hori ere eraman, ez da heldu. Da guain arte behintzat ikusi duguna, Olibosen jokua nahiko joku klasikoa dela esan dezakegu, ez? Nizta mexikarra izan, ze. Honekin esan nahi dut, mexikarrek normalen joku berezia izate dutela, ez? Efektuak beste modu batian erabetze dituzte, oso trebiaria beti xaria bilatzen, beti guk espero ez degun gauz batzuk egite dituzte, ez? Eta Olibosen jokua ematu, nahiko jokua arrunta dela. Ez dugula ezer berezirik ikusten, ez, gure pilotarien antzeko joku dula, ez? Nahiko pilota gaiztoa eraman du horzakean. Eta ondo jarrita gainera, ez zekon bat ere erresto erresa, baina gutxienez xaretik gertu, eta trinketen beti xaretik gertu jartzen baldin baduzu pilota, naiz eta frontisetik gertu jarri. Arazoak izaten direla. Bai. Hor da berriro ere, zarearen bila Euskadiko ordezkaria dejada Otxoa txapara. Etzekoan beharrik dejada hori botatzeko, baina tira. Denbora eskatu du pilotari mexikarrak. Ez zeukan agian hori egin beharrik, baina gainean izan bazen nik uste beste etzela mugitu ere egin gor. Bai. Hortxe duzue, Olibos nahiko behartuta, mutil handia da. Mutil ikaragarria handia, hau ez dakit, baina 80 kilotikora, seguro. Itxura bintzat badu. Imaginatzen dut, binak arituko dela atzian, ez? Atzelari planta bintzat badu, ez? Gainontzean zuek, zer, Mikel, utzi aldiozue, trinketeari? Bueno, lehiak eta behintzat txuriz jokatzen. Inbidi pixkat pasatzen, partida hok ikusten, baina bai, utzita dokat momentuz behintzat. Selekzioan nagoen bitartian behintzat, nik uste bi lanak batera ezin egiala, ez. Burua baldin badezu jokuan bertan, pilotari bezala, teknikari bezala, nik uste erdik aldute bitzen zara eta kontrakoa baita, ez. Nik uste hobe dela bata edo bestia aukeratu, serio egin nahi baldin badezu lana noski. Hori ere, etzan bat ere errestu erresa, baina oso ondo jarri da. Bai, ondo bukatu mexikarrak ere. Eta zake hori nik uste gaur oso egokia dela, zabalera ateratako hori, luze atera eta erreboteren bila. Bai, trinketen beti oso importante eta banaka behar badak gehiago, ez? Sake aldatzia eta edozoin trinketelari ona izan nahi baldin badu, aurrelaria edo banaka joatzen baldin badu, noski, sakia oso importante eta sake mota asko izan behar ditu, kontrolatu, menperatu behar ditu. Oso importantea, sakian saria bilatzen jakitea, sakia goiti botatzen jakitea, sakia zabalea botatzen jakitea, baita errebote zuzena baita, hemen oso zaila izatea, zere hau trinketo esan dugu luzia dela, baina importante sake mota asko menperatzia ez. Oraingoan, min egin dio ez da hain zake luzea izan, baina nik uste erdi ezuzten harrapatu duela edo zake bera ere txarra etzen hau.
eramateko moduko ez emate zuen, ez? Dena den, mexikarrari pilota jotzea baino gehiago mugitzea kostatzen zaio. Berriro ere zakean da, Donostiarra. Oain saiatu da pixka motzago atatzen, baino telatu gainetik jarri du pilota eta noski oain lana beraitzako. Aukerakoa du, Olibose gainera baztertu egin zaio. Horregatik ez du hain aukerakoa izan. Hortxe duzu Olibos. Zarearen bila hau ere, baina lortu gabe, eta pilota azkenean zarera bai, baina goian. Eta iruditzen zait Mikel Bringas kosta egiten zaiela pilota mugitzea. Bai, eta gaina ikuste, esan deuna ez, trinketia luzia dela, baina oso aurrien ari diala jokatze biak, ez? Jokatzen bali mazea, faltaren marraren aurrian ari dela ia denbora guztian. Ez zakit igual urdultasunen etekina izango dela, edo baino gorkak gutxienez nik uste atzeago jotzeko aukera eta trebetasuna badula. Da guain nik uste erdi itxututa gatu dela. Argiekin, ez da? Bai, nik uste ez dago oso uste dut ez dago oso ohituta hainbeste argiekin jokatzea ez. Gaina, behar bada horretan ez dugu gehiagi asmatuta argiak aurretik jarrita dut eta behar bada kalte egingo die pilotariei. Batez ere horretan ez, errestuaren, edo sakiaren errestuan, aire ez jartzeko. Ez? Ez da llegatuko ez? Zaki ikaragarri berezia izan da. Sake luzia, atzeko atia bilatzen. Bere entrenatzailea esaten dio hoi erresa zala. Erresa zala, baina kanpotik ikusita behar bada bai, barruan egon da. Entrenatzailea badakizuen orden Jokin Larrañaga. Askoitiarra. Lehen gure erretransmisioan izan dugun laguna. Eta Mikel Bringas esaten duena bai, erraza, ematen du baina moral emateko izango zen komentarioa jakina. Hortxe da Sánchez. Ez, horreztu asmatu. Eta horrek luzera behar du. Hala ere tanto lortu du, baina hor biak gaizki. Bai. Edo biak ondo ez. Ez, biak gaizki. Ezker eta ikutu ezkero hor beti nik uste beti buruan izateula ezker eta ikutu ezkero gauzak ez daudela oso ondo eginak, ez. Bestiari beti uste diozu pilota erdian eta hortik edo zer gauza egiteko gai izan daiteke, ez. Mikel, iruditzen zait, bestalde Gorkaren buruan erritmoa dagoela. Honek partidu bizia nahi du zen. Ez du zake eta zake hartzen ere ez du denborarik galtzen eta honek nahi du ez dakit ikusiko du fizikokia egian Olibos bera etor daitekela edo honek partidu bizia nahi du. Bai, Gorka fisikoki nik uste ondo dagoela, ondo, eta bera gainera badaki, bera fisikoki behar bada bestia baino hobeto dagoela, eta komeni zaiola partido hasiera hontan erritmo bizia jartzia, ez. Hor behar bada ikusi du mexikarra efektuz, telatu gainea bilatzen, eta Gorkak asmatu du saria oso ondo bilatu du. Hor behar bada ikusi du mexikarren ohitura, ez, hori. Telatu gainetik botatze dute pilota, baino efektuz. Eta ibili egiten da pilota. Bai, azkargo, biziago atatzen da pilota, eta gainera, beste abiadura batekin atatzen da, ez. Azkarrago dihoa telatu gainetik. Gero ederki pilota sarera bidali du Dotore Gorka Sánchezek eta markagailuan 17 eta 9. Eta mexikarrei irabaztea beti da helburu garrantzitsua bai. Hauek oso trinketen erreferentzia die, nazioarte mailan, ez. Bai, nik uste iparraldeko pilotariak. Eta mexikarrak beti azken urtetan behintzat izan direla erreferentzia nagusia, ez da? Bai, eta azkenengo urte hauetan, azkenengo nazioarte mailako txapeketetan, mexikarrak atea dira garaile, ez, gehienetan. Esan behar da Olibos ez dela, oain arte bintzat, titular bezala bintzat ez dela askotan aritu Mexikoko taldean. Baina pixkanaka, pelotari berri batzuk ere, Mexikon ateatzen daia, garai bateko Bionikoa edo Saldaina utzita dute jatriketia eta
zorionez, pelotari berri batzuk ateatzen dira. Oain sake oso motza. Baina ondo egindakoa. Ondo jarrita. Eta importante da hori, aldatzia. Bera, beste, aurkaria toki finkorik ez hartzia. Eta kezka izan dezala. Bai. Sakez dagoeneko 5 tantu lortu ditu Gorka Sánchezek, Euskadiko ordezkariak, bakarra, okerrez banaiz, Pedro Olivosek. Hau ere sake luzea bai, errebotea garbi, aterako zaiola ere Olivosi. Honek ere ez du aprotxatu. Kantxa erdian utzi du pilota. Guain hobeto. Bai, hor efektua ondo. Efektua ondo eta pikean jodu. Erditxosta egin du bai eta ez du erreakzioa izateko betarik izan Gorka Sánchezek. 10 eta 19. 10 eta 18. Horixe da, Gasteizko trinketean markagailuak erakusten diguna, aurrez aurre dira Euskadiko eta Ameriketako hainbat herrialdeko selekzioak. Ondorain zake arrestoan Sánchez eta agintzeko aukera du. Hori ondo jotako pilota da. Ai, baztertu egin zaio. Nahi gabe zurreskiz, hori ara botatzia ez da bat ere erresa. Defentsa lanen egindako pilotakada izan da. Bai. Baino beretekin jantatu. Hortxe duzu errepikaturik, baztertuz nola joan den, eta azkenean pilota ez da frontiza heldu, eta beraz 11 eta 18. Eta nik uste saiatzen ari dela, kontuatu dela, pilotari Mexikarra Olivos, kontuatu dela Olivos goitik, lehen aipatu dugun argiaren kaltia, argiak egin dezaken min hori, eta sakiak goitik ari da egiten. Heldu da, justu hor, Railea jo nahi zuen. Helduko alda? Ez da heldu. Baina tantoa aurreko pilotakadan galdu du, barruan gatu da, segonduan gatu da, bere burua berak... Bai, preso. Bai. Atzetik atatzeko aukera nik uste bazuela, baina... Eta gero izaten dira horren ondorioak, korrikaldi luzea egin, nekatu eder bat hartu, eta tantoa aririoarentzat. Egira hor, bere ahalegina errebote txiki-txikia eraman nahi izan du, baina lortu ez. Eta berriro goitik, bere Gorkaren bolearen bila, goitik ari ateratzen. Dena nahiko ondo ari da, bakarren bat utxegin du, baina... Hor daka aukera, tantoa bukatzeko aukera. Saria ondo bilatu du. Etzan zartzen, baino gutxienez, abiadura mandillo eta behartu den du beste piloteria azpitik aire sartzen, otomano sartzen eskerrez da. Eta begira Mikel nola sartzen den, hor beti datorren pilota hortara, ematera joan da Mexikarra eta bere entrenatzailea. Horitan bai dela artista, ez da? Beltran, bai. Dozein eratara pelota jotzen du, berdin zaio, behatz puntarekin jo, edo mamiarekin. Zuhurrazki, behatz puntarekin ez dute joko. Baina berdin zaio, dozein eratara sartzen dira. Bai. Beraiek esaten duten bezala, pilotari braboak dira hauek. Ara? Hori botatako izan da? Ondo botata, naizta pilotari Mexikarra Olivos bere aurrian eta gaina pixkate eskubian zeukan, ez? Nahiko arriskoa hartu du, aurrian bera baino aurreago zeon. Danaren oso ondo eta zaio. Arrisko handian hartu du, baino tira. Eta sakien ez du gehiagia esmatu honetan, nik uste sorte esatea zaiola ondo, baino sake gehiagiari egiten tenjategu gainetik. Baina si lortu dituzak ez da datu txarra. Ikuste ezagun oraingoa, orain arte ekilenetan, hemen sare aldera ateratzen ari da. Hau ere zakea da. Ondo Mexikarra ere. Berriro ere lanak. Olivos entzat. Horri izan behar du Gorkak aurkaria.
Eta guen oso txukun bukatu dut kantua, bi pareta ez da... Oso gutxitan ikusten dena. Bai, oso gutxitan gainera hemen nik uste beste trinketetan, baino hobeto atatzen dela, ze teilatuaren aurreko zati hori, nolabait jan egiten du pilotaren indar guzia. Jetxi egiten da pilota, ez? Bai. Hor behintzat ala egin da. Bai. Markagailuan, aldea gero eta nabarmenagoa. 23 eta 12. Eta oso itxura txukuna ematen ari da Gorka Sánchez. Bolada batean ikusi dugu larrixeago, baina orain oso txukuna ari da pilotan. Fizikoki ondo dagoela antzen baten da. Bai, eta zuk esan dezun bezala, partidoen erritmoa ona, deskanzu luzerik egin gabe. Guain ondo, oso ondo, defentsan jarri da goitik, asko. Lenda biziko boten eraman du, hor da Olivos, dejada, baina bere burua salduz era bat. Eskarrakero berriz ere pilatu ikutu duen eta... Hala ere, naiz eta geizki bota nola ateatan pilota hori ez, mexikarraren pilotaka da. Telatu gainetik ez, da hori da efektuaren eragina. Efektu berezi bat ematen diote hauek pilotari. Eta naiz eta ez asmatu, batzutan, Eta gero hor, pilotaka da horretan, iparraldean esaten duten bezala, kantxala jodu. Hor, gustu gaineko hori, eta horiek bai direla gaiztoenak. 24 eta 12. Oraingoan zaka aldatu egin du Gorkak. Erdira. Bai tantoa lortu ere, baina ez da erabat gustora gelditu bere zakearekin eta ez da harritzekoa. 25 eta 12. Nik behintzat, Mikel, zergaitik esango dut kontrakoa, ez nuen espero. Sánchezek 25era heldutakoan, Sánchez 25era heldutakoan, arerioa, mexikarra izanik, 12an izango genuen. Ja, bikoiztu egin du. Nik ere uste nuen parekatu atako zala partidua, baina... Orain Olivos aukera... Bueno, eta justuko izan da. Bueno. 13 eta 25, eta hori botatako izan da, baina... Baina barrura botatakoa, ni zalantza naiz, Ez dakit, a ber. Ez dut oso ondo ikusi, baina... Errepikapenak zer esaten digun. Bai, barrura botatakoa, baina... Nik uste atera zaiola berak nahi baino justukoagoa. Justu txapa gainean eta pikian, hori dudari gabe dejadariko berena da. Bai, baina bota ditzala horrelako asko. Ea ze gertatzen den. Hori ere gainean da, eskerrez ederki atera du pilota Sánchezek, eta hor du aukerakoa, nahiz eta efektuak pilota zare aldera eraman duen. Arete ikututakoan. Iepa, Jesus. Horiek nekearen kontuak izaten dira, Mikel. Nekia edo atentzio galdu dula, edo erdi-erdian zeon. Kantxain erdi-erdian eta aukera guztia zitun. Tantua bukatzeko edo lantzen jarraitzeko. Beraz, 14 eta 25 partidua gogoratu, 40 dela. Aldetxoa lortu du Sánchezek, baina Erne mexikarra hauek lanean segitzeko asmoak harri dute eta hor aukerakoa berriro ere ondo jotako pilota da hori, oso ondo jotakoa. Peilatuan egin ditzala 3 bote eta errebote txikira. Erki, aprobetxatu teilatua, bere burua saldu du. Bai. Mexikarrak besteak beste pilota txarra jarri diolako. Hori ere hemen eta ezker paretean, eta da zesta puntan, erremontean eta nahi duzun guztian. Pilotan, batak tantu batean gutxiago jogatzen badu, beti besteak gehiago jogatzen du. Ezan nahi dut hemen opariak egin ezkero. Batez ere hor egindako opariak, ez aurrian eta zabalian, trinketen hor pilotatu izkero, tantua galtzeko aukera asko izaten dira. Begira, eta restoan ere nola sartu dan, ez? Bere indar guziz, inungo beldurri gabe. Bai, ez dirudi. Honek ere zugo mini duenik.
Hanketara, ondo jarretako pilota hori ere. Olivos. Ez du asmatu. Ez dut batera asmatu, Eta gero, korrika egin beharratzera, aukerakoari etekinik ateratzen ez zaionean. Ederki. Ederra. Ondo bukatuta. Berriro ere arriskoa asko hartzen, baina nik usten da konfiantza dula, dejada. Errezaia da botatzen, eta bueno, seguro ikusiko du bere burua, eta guain arte bintzat. Markago joko aldeak ere Bai. laguntzen du horrelakoak botatzen. Bai. Eta gaina aurretik botatako dejada guztiak ondatea dira. 28-14. Eta sake hori gaiztua. Ez du lortu, baino beira, urrengo pilotaka nundakan pilota. Hori bai ederki dominatzen jarraitzen. Hori bai ederki jotakoa. Aririoa korrika egin dezala. Eta garbi dago Pedro Olivosi ez zaiola gehiagik gustatzen kantxan asko ibiltzea. Ibili beharrean da gaur, baina hor ditu arazorik handienak. Eta pilota hori oso ondo jarretakoa zen. Kantxa osoa aprotxatu. Atxago izin zan jarri pilota. 29-14. Pilota hori barruan da. Hor da Gorka. Ezker horma gehiagik ikutuz. Hori estoagoa da. Ondo eramantu. Olivosek, dejada eta tanto. Gero bera gurutzatu da. Bai, erdi traba egin dio, baina dana den ikusteta etzaldi txiko ez. 15-29. Eta hor nola bota eta eskubira egiten duen. Eta Mikel Bringazek esan digu, ez dela ailegatuko, baina neure zalantzatxoa galditu zait. Agian ez zede helduko eta gainera ez dugu jakingo. Tantoa mexikarraren alde izan delako. Eta sake biak, biek sake egin dituzte taliatu gainetik. Hori seinale txarra da. Hor du aukerakoa Gorka Sanchezek. Ez da gaixi botako pilota, ondo defentsan Pedro Olivos. Berriro ere txostaren bila, ez du asmatu. Beldurri gabe sartu da berriro ere, eta hor bai izuzten harrapatu duela. Bai, hori nik uste inorgetzuen espero, ez? Gora joango zala pilota hori. Ematen zuen justu koskan joko zula edo behar badai beherago. Bai, refektuaren ondorioz izango zen, hor frontizan kasi gora egin du. Dana den azkar egin ikuste eta azkar egin gatu dala Gorka, Oso azkar gatu dala. Pilota atzea zijoala eta behar bada ez dakit. Saiatu ere ez egin beraku baino gobeto ikusi duzu errazki pilota hori, baino behar bada atzian hartzeko aukera ere izango zula. Ai, barrura. Du hor, bailerik ikutu. Nik uste praileren bila fondala, hor zabalian botatako pilota edo horretan praila bilatu la mexikarra, baino ez du lasmatu. Hortxe duzue, errepikapenak Mikel Bringazek aipatzen ziguna, baino justu ez du ikutu, eta bai, ondo gero Gorka, besoa kiskurturik, horretxen bila joan da. Bai, dirigitzen beste helburik etzeukan, ez? 30-16. Aurretik dugu Euskadiko ordezkaria. 30-16. Partidua 40. Eta 31 ere lortu du Donostiarrak. Peloteoan ikusten ari da, ikuste Gorka gehiago, ez? Bestia baino hobeto mondatzen ari dela. Gainera, zuk esan duzun bezala, Olivosek korrika egiteko gogo asko ez omen du. Bai, agian hainbeste ohituta ez fiziko lana egitera edo antzematen zaio partiduak hor berriro sake motza. Pilotakadatan moztu nahi duela, baina ez da posible. Berriro sake motza azpitik egindako eta Olivos azpitik sartzeko beharra izan du. Hogeita 12 eta 16.
Orain Zabalera... Baina kosta intzaio, kosta intzaio mexikarrarik konturatzia pelota hori ez zuela prailean joko, eta nik uste garbi ikusi dela ez zuela prailean joko, ez? Kantxa erdi-erdira, banda, baina... Bata, Gorka Sánchez, itxura lasai, eta aldiz Pedro Olivos, arnaz estuka, Ondo. eta buruz buru fizikoki ondo egoteak asko esan nahi du. Biak sarearen bila. Eta azkenean dejadari esker. Tantoa lortu du Euskaldunak, Euskadiko ordezkariak 34 eta 16. Eta begira nolako atera zaion nahiko altua bai. Joan behar izan du ikusten zuelako heltzerik bazuela mexikarrak, baina azkenean ez du eramaterik izan, eta horrek ere ez zion bentaja hundirik ekarriko. Da berriro teilatu gainean jarri du. Eskerrez gora. Eskerrez gora. Eta 17garrena. Eta tanto enten bilak ere nahiko gaizki. Bai Gorka sakia egite teilatu gainean, bai Olivos errestuan ez du gehiegi aprobetxatu. Zenbat igartzen den buruz buruko partiduetan pilotaria nekatuta dagoenean. Azten da dena okerre egiten, ahalegin ikaragarria egin, baina pilotakada bakar batez behar den bezalakoa. Ez dute zuzen jotzen bai. Behar bada eta behar bada horregatik gelitu inda partidu da momentu honetan, ez? Deskantzua hartu du Mexikarra, behar bada ja nekearen eragina somatzen nahi da, ez? 34ean da Gorka Sánchez, 17an erdi-erdian Pedro Olivos, eta badirudi Euskadik beste garaipen bat lortuko duela partidu honetan. Gogoratu, orain arte nagusi izan direla Euskaldunak, bai eskuz, esker paretean, baita paletaz larruzko pilotarekin ere, trinketen ere oso maila hona ematen ari dira, zesta puntan. Garaipena Euskaldunentzat izan da, eta paleta goman esker. 15 eta 14, Forondak eta Otxoak irabazi diete García eta Pérez mexikarrei, eta orokorrean Euskadi kirol oso maila hona ematen ari da. Baina orain arte lortutako, orain arte jokatutako partidu guztiak irabazi ditugu. Eta berbada uste genduen, baina errazago berbada bai. Oraindik ez dezagun ezer esan, oraindik ez baitu Gorka Sánchez de partidu irabazi, baina itxura guztia du, orain ere tanto amaitzeko aproposa du, ondo jo du pilota. Ederki mexikarra ere, gaiztoa zen. Orain beste kaldera. Gorka zarearen bila, ez du zarerik ikutu. Eta orain ez, erdian jarri dio, begira efektu horri. Ondo defentsan. Eta lehen esaten nahi zarena, esat komentatuz, bai, Euskadi errez ari da erabazten, goin arte behintzat jokatutako partidu guztiak errez behintzat irabazi ditu. Paletakoan ikusten oso partidu polita atera dela, oso berdintxu, oso parekatu atera dela. Eskuz banakako hasiera behar bada erreza izan dela guzkizarentzako, baina gero pixkat, Medinak bere lana hobetu indula eta beste itxura bat eman diola partiduari. Baina guzti honek nik uste esan nahi du, Euskadiko taldea ondo dagoela, baina baita esan nahi du, naizta baja importante batzuk egon Amerikako taldean, ez? Ipatu behar da baiku batarrak eta bai argentinarrak ez direla etorri, ez? Baina hau neanko gogorra onako gogorra egiten zaita, esatia ez, baina nik uste Amerikan gaur egun maila gora behintzat ez dihoala, ez? Eta hori niretzako behintzat oso tristea da. Euskal pilotan azarte mailan gora ez dut ikusten.
nik uste lan asko egin behar dugula, pilota zale guztiok, batez noski fazioetan dagoen gauden guztiok, nazioarte mailan pilotaren maila jetxi ez dadin, ez? Eta alba da igo. Garai bateko, Tokio honetan bertan, konparaketa bat egiteagatik, 86an hemen munduko txapelketa jokatu izan zen, eta 86 garren urteko txapelketa horretan, nik uste maila gaur egungoa baino askoz txukunagoa zanez. 15 urteko aldia dago, eta 15 urte hauetan nik uste maila pixkanaka bera joan danez. Eta hori nik uste pilotazale guztientzako berri txarra izan behar dela, ez? Euskal pilota indartu egin behar dugu Euskal Herri mailan, baina hemendik kanpo haul usten baldin badugu kaltea danuntzeko izango da. Urrengo urteetako kontuak izango dira horiek. Momentuz erreakzioa izaten ari dena Pedro Olivos da, 22 ere heldu da, ez dirudi partidu arriskoan dagoenik Euskadiko ordezkariarentzat, baina erne, partidua bukatu behar izaten dira, eta hori ez da lan erraza izaten, horrela jotzen badu, errazago agian bai, eta ez da heldu. Pilota taula gainean jartzen saiatu da Pedro Olivos, gero besteak beste denbora izateko, aurrera llegatzeko, baina ez da bere nahia bete, eta 35garrena lortu du Gorka Sánchez. Hortxe duzu, hor botea taula gainean izan balitz, eta helduko zen frontiza, baina ez da hala izan. 35 eta 22, eta hori oso zake polita. Hoi bai. Luzea, Zabera zijoana. Goitik jarrita gainera, luzea, baina goitik jarrita segurazki kalte indio, argia, honi baita. Berriro beste bat, berrintxua. Hor bukatzeko modukoa du, bai ederki bukatu ere. Trailera, gero paret tikira, 37 eta 22, eta lehen ikusi dugu datua, Mikel Brengas, 11 tantu sakez. Eta hori ez duela beti ere nahi bezain ondo atera. Ez, errenta hona da, egia esan da etekin atea dio sakari, baina nik pixkak gehiago eskatuko nioke Gorkari, ez? Telatu gainetik egin ditun sake horiek, telatua beti ahaztu egin beharra sakian. 38 eta 22 iruditzen zaizu? Progresioan joan daiteken pilotaria dela? Bai, garbi da. Nik uste, badarama, 3 urte pare bat, edo 3 urte trinketen ikasten, esan behar da, ikasten ari dela, baina trinketelari sendoa izateko nik uste bidea luzia dela, eta gainera bera gaztia da hoendik, ikasteko aukera asko ditu, eta gainera nik uste gogoare badula. Bere azken zakea, haus izango da partidu honetan, atera du luze, indarrez eman dio mexikarrak, Eta Ormabikoa, ez da heldu sarera. Hortxe du eskerrez hartu beharrekoa Olivosek, eta pilota txostara bota du. Eta aurrekoan nik uste Gorkak horren bila joan dala, ez? Bipa eta aurrien botatako bipa eta horiek pitaren bila joan dia botatako aziala. Ez osmatu. Eta horregatik behar bada iritsi da mexikarrez. Agian aurreko tantoan mexikarrak errazamar galdu duelako edo pentsatuko zuen. Ez da etorri ere egingo eta botako diot, baina mexikarrak joan eginda eta harrapatu egin dio. 23garren tantoa Amerikako ordezkariarentzat. Eta gero azken tantoa Gorkarentzat, 40 eta 23. Garaipen berri bat Euskadiko selekzioarentzat, eta orokorrean bai partidu honetatik eta bai orain arte ikusi dugunagatik oso gustora egoteko moduan gara. Emaitzen aldetik bai, baina berriro azpimarratuko nuke lehen esan dakoan. Nik uste jarraitu behar degula lanian Euskal Herri mailan, baina kanpoko feazoi laguntzeko beharra ikusten dut, ez?
Euskal Pilota gaur egun nazioarte mailan nik uste zer planteatu egin behar dela, bueno, pixkanaka, behar bada pausuz, baino gora behintzat ez dijoa. Hauxe beraz partidu honek eman duena, garaipena, etxean gelditu da, Euskadin gelditu da, Sánchezek 40-23 irabazi baitio Olivos Mexikarrari.